Jatorrian gaztelania hizkuntza ofiziala duten etorkinen integrazio soziolinguistikoa Gipuzkoan. Horixe da soziolinguistika klusterrak berriki argitaratu duen ikerketaren izenburua. Eta hori bera guk gaurko berbagai saioan jorratuko duguna. Ongi etorri. Latinoamerikako jatorria duten eta jatorrizko lurraldean gaztelania hizkuntza ofiziala duten etorkinen integrazio soziolinguistikoa da soziolinguistika klusterrak aztertu duena. Gipuzkoako Foru Aldundiaren laguntzarekin eraman du aurrera proiektua. Asier Basurtorekin eta Arantza Egigurenekin batera ikerketa taldean aritu den Belen Uranga hartu dugu platoan. Euskal Filologian lizentziatua da, ikerlaria eta bat soziolinguistika aldizkariaren koordinatzailea. Belen Uranga, kaixo eta ongi etorri. Eskerrik asko, benetan. Argitaratu duzuen ikerketan sartu baino lehen, testu ingurua ipiniko diogu, ondo baberitzozu, izan ere 2021 batean egindako beste azterlan batean du oinarria. Konta iguzu, zer ikertu zenuten orduko hartan? Bai, orduan izan zen, gurean egin genuen ikerketa kualitatibo bat, Gipuzkoara etorritako etorkinen hizkuntza jarrerak aztertzeko, hizkuntza jarrerak, hizkuntza bizipenak aztertzeko. Izan ere, guk ordurako eginda geneukan azterketa kuantitatibo bat, eta esatezigun ze ezaugarri nagusi dituen bertatortzen den populazio horrek, ez? Alegia, nondik datorren, ze diren, ze bilakaera izan duen etorrera horrek, eta ikusi genuen garbi badagoela populazio nagusi bat gaztelaniaz hitz egiten duna, jatorren gaztelaniaz hitz egiten dute, eta beste populazio handi bat hizkuntza aniztasun handia duena. Eta iruditzen zitzaigun hori bazela zerbait aztertzekoa bertan hizkuntza bizi berritzen egian momentu prozesu honetan zer jarrera izango duten horiek pertsona horiek ezagutzeko garaia bazela, ez? Eta orduan joan ginen ikerketa kualitatibo bat egitera. Baina populazio osoa, etorkinen populazio osoa hartu genuen aztergai. Eta, emaitza batzuk jaso genituen, atera genituen ondorio batzuk, eta horren arabera ikusi genuen jakina sakondu beharra geneukala. Eta orduan plantatu genuen, ondorioak baditugu, ondorio gutxi batzuk baditugu. Ze ondorio nagusiak zen dituzten? Esango nuke, normalian dago lotuta norberaren edo etorkinen biografia edo ezagutza linguistikoarekin. Alegia, bi mundu elkartzen dira, bat da, etorkinak daukan biografia linguistikoa edo aldagai linguistikoak eta asiade lurraldean, alegia Gipuzkoan dago kokatuta ikerketa hau, Gipuzkoan dagoen ezaugarri soziolinguistikoa ere, ez? Osea, bi ezaugarri horiek jartzen dira kontaktuan etorkinen migrazio fenomenoan, ez? Orduan, desberdina da, orduan, kontuan hartzen da etorkinak ze ezaugarri linguistiko dituen, esate baterako elebakarra edo eleaniztuna den, horrek asko baldintzatzen du integrazioa, edo berak dakarren hizkuntza nagusia den eta ospeduna den, ez da gauza bera ingelesa ekartzea edo wolofitz egitea, edo orduan norberaren pertzepzioak eta izaerak zer esan handia du. Asunta emaitzetan konturatu ginen, ondorioa da, euskararekiko duten harremanaren araberakoa da etorkinek daukaten jarrera. Zenbat eta urrunago egon euskaratik, etortzen direnean, zenbat eta urrunago egon euskararekiko jarrerak, hotzagoa da, ez daukate harremanik, baina hurbiltzen diren heinean, ematen diote olako, badauka, nolabait esango nuke, izaera afektiboago bat izango balute bezala etortzen dute. Zenbat eta hurbilago egon, hizkuntzarekin, komunitatearen funtzio bat esleitzen diote euskarari. Baina arazo nagusina da esango nuke oso harreman txikia dutela. Etorkinek euskararekin edo euskal komunitatearekin harreman oso txikia dutela.
esan nahi nuke ez dela homogeneoa, erabat, oso importantea da kontuan izatea populazioa guztia oso aniztuna dena, ezaugarri oso desberdinak dituzte, baina orokorrean esango nuke baldintza nagusiena da euskararekiko harremana, euskal kulturarekiko, euskal komunitatearekiko duten harremana baldintzatzen duela. Orduan, karo, hori dago lotuta, ze zonaldetan elkartzen diren, aldagai importantea da adina, noski, eta aldagai importantea da hiri edo landa eremua izatea. Hor, pixka bat hortikan joan zen. Horietxek izan ziren, 2021ko azterlan hartan ateratako ondorio nagusienak, eta kasu honetan fokoa jarri duzue, erdialdeko eta Hego Amerikako herrialdeetatik etorritako eta jatorrizko lurraldean hizkuntza ofiziala gaztelania duten pertsonetan, ezta? Hain justu ere, kolektibo horren presentzia beste inorena baino gehiago delako Gipuzkoan? Bai. Hartzen baldin baditugu etorkin kopuruak, zenbat diren, lehendikan egindako azterketak esate ziguten, Gipuzkoan etorkinen erdia baino zerbait gehiago zonalde hauetatik dator. Jatorrian gaztelania ofiziala den estatu horietatik, Ertain Amerika eta Hego Amerikatik, erdia baino gehiago. Eta gainera hori azten nahi den proportzioa da. Momentu honetan esango genuke Gipuzkoan 7%, populazio osoaren 7% jatorria ura duela, eta etorkinen guztien artean 52%, segurazko gehiago ere izango da, zeguk hau 2023an egin genuen, 2023ko datukin alegia, nik esango 54-55% izango dela gaztelaniaz jatorriaz hitz egiten dutenak. Esaten dugu gaztelaniaz hitz egiten dutela, baina hori ezaugarri komuna da, handik datozen ia guztiak egiten dute gaztelaniaz, salbuespenak badaude, batzuk badatoz, bertako beste hizkuntza batzuk hitz egiten dituztenak. Baina azpimarratu nahiko nuke, hala ere, ez dela populazio homogeneoa, alegia batzuk, elebakarredia, baina beste batzuk ez. Eta hizkuntzekiko harremana ere desberdina daukate jatorrian bertan. Esan nahi nuke, egoera soziolinguistikoa jatorrian ere oso desberdina da. Ez da gauza bera, bizipen linguistikotik begiratuta, ez da gauza bera, esate baterako, Txileko hiri batetik datorren pertsona bat edo Boliviatik datorren beste bat. Ezaugarri linguistikoak, jatorrian soziolinguistikoak, esango nuke, desberdina direlako. Eta horrek neurri batean balintzatuko du bertako integrazioa. Eta jatorrizko ze ezaugarri soziolinguistikok ahalbidetzen dute edo ematen dute bide euskararekiko jarrera hurbilagoko bat izatea? Guk momentuz ez daukagu horri erantzun zuzen bat emateko modurik. Gure ikerketak hartu ditu pertsona batzuk, baina 20 pertsonaren bizipenak ekarritu, eta ez dakigu, seguru, nola baldintzatzen duen norberaren, esango nuke, norberaren jatorriarekiko hizkuntzak hemengo integrazioan. Badakiguna da, normalean aztertzen dituguna da, hizkuntza, xede lurraldean baldin badago hizkuntza hegemoniko bat eta hizkuntza minorizatu bat, erabat baldintzatzen du hizkuntza hegemoniko hori ezagutzeak. Eta horrez gain, hizkuntza gutxituak hitz egiteko, hurbilketa hori gertatzeko, beraiek ikusi behar dute hizkuntza horrek zerbait ematen diola, onuragarri izan behar duela, beraientzat, interesgarria dela. Hori gertatzen ez den bitartean, beraiek izan dute nahiko lan, integrazio soziala egiteko hemen, integrazio soziolinguistikoa gaztelaniarekin errazago dutelako. Orduan, momentuz, ezin dugu esan, kasuistika desberdina daukagu, euren hizkuntza gutxitu bat hitz egiteak edo ez, nola baldintzatzen duen. Badaude teoria desberdinak, baina guk ez daukagu hori esateko modurik. Hori da ez da, izan ere, tresna komunikatibo gisa, zenbaterainoko pisua du euren eguneroko bizitzan, eguneroko hori, gaztelaniaz egiteko aukera dutela kontuan izanik. Adierazten dute euskararekiko interesa, euskara ikasteko erabiltzeko interesa? Batzuk bai, beste batzuk ez horren beste. Kontuan izan behar dugu,
guri gustatzen zaigu aztertzea integrazio sozial hori ze fasetan gertatzen den eta hor nola ze pisu duen hizkuntza aldagaiak, ez? Alegia, tortzen direnean, lehenengo momentuan biziraupeneko fase horretan, normalean daukaten harremana euren arteko sareak sortzen dituzte eta aldi berean administrazioarekin ere harremanak izan behar dituzte eta hor euskararen presentzia oso txikia da. Baita euskaraz hitz egiten duten zeratan, ez? Eremu geografikotan. Egiten dute integrazio hori euskararekin harreman gutxi dutela. Lanmundean sartzen direnean, bigarren fasean, sozializazio bigarren fasean, lanmundean sartzen direnean, normalan ez dute euskararen beharrik izaten. Gaztelania da nagusi eta kasu batzutan aitortzen dute ikusi dutela lagungarria izan daitekela, bintzat hurbilketa bat izatea edo, baina ez dute beharrik. Eta orduan esaten dute, ez, gure integrazio egiteko garbi dago gaztelania ezinbestekoa dela, eta ondo menderatu behar dela, eta baina euskara ez dela behar. Urrengo urratxean sozializazioan, gizarteratzen direnean, nola gertatzen dira hori? Normalean, euren arteko harremanak izan dituzte, eta bertako gizartarekin harremanak oso mugatuak dira. Eta hori konstatazio bat da. Eta hori genekien, baina konstatazio bat da esaten dutenean ez. Gainera ez daukagu astirik. Ze lan munduan sartzen gira, baina hor dauzkagun balintzak oso, ez dira bat ere ez dute errazten sozializazio prozesuak. Eta kasu batzutan gainera modu bortitzean esaten dut hori. Alegia, ez daukate euskararekin harreman zuzen handiegirik. Aldatzen da, hain zuzen hori gertatzen denean. Pertsona hauek euren seme-alabak eskola bidaltzen dituztenean, momentu honetan, zorionez, hori bada mundu bat oso euskalduna, eskola ingurua oso euskalduna, eta beraiek daukate lehenengo harremana hor. Eta hor ikusten dute euskararen balioa, bai komunikatiboa eta bai komunitarioa. Eta hor da gauzak aldatzen direnean. Eskolarekin harremanak izaten dituztenean, euren jarrera beste bat da, askotan aipatzen dute beste mundu bat irikitzen zaigun naiz, eta oraindik ikasi ez, hezkuntza komunitatearekin harremanetan, komunitate izatea sentitzen dute eta aitortzen dute. Eta orduan, nire seme-alaben lagunen gurasoekin hau eta hau egiten dut, eta orduan sentitzen naiz honela eta honela. Eta orduan hor badago salto bat, eta hor hasten da prozesua euskararekiko hurbilketa. Bitartean, zaila da eurek ikustea behar hori. Eta seme-alabarik ez duten eta hezkuntza mundura hurbiltzen ez diren kasu horietan? Hor, esango nuke bi gai daudela importanteak. Naiz eta ospea konparatuta gaztelaniarekin oso txikia izan, beraiek badakite euskara bizi berriz prozesuan dagoela. Hori ikusten dute, bintzat administrazioak neurri batian hori babesten duela, eta hori bultzatzen duela, eta eskolak, eta komunitatean, eta ikusten dute badagoela hemen prozesu bat martxan dagoena, gizarteak martxan jarri duena. Orduan, kualitatiboki importantea da. Asunta da, ospe hori beste maila batea eraman behar dela. Beraiek euren bizitzetan ere baliagarri ikusi dezaten. Nun lan munduan esate baterako. Garrantzizkoa da euskararen ospea igotzea lan munduan eta beste esparrutan. Beraiek ikutuak izan daitezen. Ze bestela zaila da prozesu hurbilago bat egitea. Orduan, ospearen gaia importantea da eta bigarren aldagaia garbi da euskararen komunitate hizkuntza indartzea. Horiek diain zuzen, guk identifikatu ditugun bi aldagai nagusiak beraiek esaten dutera. Ospe relatibo bat dago, eta hurbiltzen garenean komunitate izaera bat ematen du euskarako. Orduan tokatzen zaigu, bi aldagai horiek indartzea. Hain zuzen horrek egingo duelako, beraiek sentitu ezaten onura lortuko dutela. Ospe handiago baldin badu euskarak bizitzako esparru guztietan, eta horrek komunitate izaera handitzen baldin badu, horrek emango dio onura zuzena euren bizitzai.
Eta horrek balantzan, neurri batean, horrek indartuko du euskararen aldeko jarrera. Eskatzen egia nahi zuzen, handia da, eskatzen egia hizkuntza berri bat ikastea, jarrera horren aldekoa izatea eurena eta batez ere euren seme-alabek ikasi izaten komunitate bat osatu ezagunez. Esan duzu, eskatzen ari garena ez da gutxi, ez da erraza, bi aldagaietan sakontzeko premia aipatu duzu, eta hori nola egiten da, praktikan zer nolako motiboak eskaini altzaizkie euskaraz integratzeko? Bueno, badaude, gu ez gea erantzun orokorrak emateko personarik egokienak akaso, baina ikerketak ematen ditu pista batzuk, ez? Nik uste hortik joan behar dula, alde batetik, proiektua gizarte osoarena dela demostratu behar da. Demostratu behar da, euskara bizi berritze prozesuarena ez dela gure proiektua eta haiena, baizik eta elkarrekin egin behar den zerbait dela. Gertatu da, etorkinak hemen daude, gure gizartea aldatzen ari da, aldatu da dagoeneko, eta hori egiten da haien izaera errespetatuz, kulturartekotasunen zeren markoan ezarriz, haien berezitasuna ulertuz, baina berdintasunen printzipioa errespetatuz, baina batez ere da, sentitu behar du gizarteak gugek, sentitu behar du moldatze bat dela. Moldatze bat dela. Ez da beraiek integratzen dira eta berintzen dira gure gizartean. Aldebiko prozesu bat dela. Aldebiko prozesua hain zuzen moldatze bat da. Nik batzutan irudikatzen dut, irumenarekin jolastu da, amalgama bat egiten nahiko bagina bezala elementu desberdinekin. Eta amalgama horrek ez ditu birrintzen, baizik eta egiten du errealitate desberdin bat sortzen du. Eta hori gertatzen da, gertatzen ari da. Eta hori gertatuko da guk nahi, ala ez. Eta hori hemen dago. Orduan tokatzen zaigu guri demostratzea, benetan, proiektua euskararen bizi berritzeko proiektua guztiona dela. Ez dela geurea bakarrik eta haiei eskatzen diogula ez ikasi. Ez, proiektua guztiona da. Eta horrek onurak izango ditu komunitate mailan, beraiek eman dituzten pistagaitik, komunitate mailan, baina hortarako ezinbestean da proiektu, gizarte osoaren proiektu bat da. Eta hizkuntza politikak egiten baldin baditugu immigrazioari begira, egin behar ditugu gizarte osoari begira. Eta eskatzen baldin badeu jarrera abegikorra euskararekiko egin behar deu gizarte osoari begira, ez bakarrik etorkinei begira. Eta gizarte osoak aktibatzen baldin baditu hauek, etorkinak interpelatuak sentituko dira. Eta badauzkagu pistak. Nola egiten da? Udalerri mailatan badago plangintza batzuk badaude, oraingoz segurazko modu oso isolatuan egiten nahi dira gauza asko eta gauza oso interesgarrek egiten nahi dira udal mailatan eta eskoletan eta egiten nahi dira gauza oso interesgarriak. Baina iruditzen zaigu falta dela olako proiektu bateratu bat. Ulertuko duena, bai udalerri mailan, bai eragile kultural mailan, baina batez ere lan munduan, bai administrazio mailan zezanik ez, baina baita norbanako mailan ere ez. Herriz herri, adibide bat. Badaude proiektu batzuk egiten dutena mentore lanak ez, etorkinak eta herriko jenden arteko harreman zuzenak ez. Neurri batean eragin harreman guneak sortzeko, ez? Sozializazio guneak sortzeko. Hori da ezinbestekoa, bestela nola egingo da euskararen aldeko joera ez. Orduan, nik uste dut garrantzizkoa edo mintzat gure eskeman garrantzizkoena da iruditzen zaigu euskararen ospearen gaia berariaz lantzea, baina ez da euskeria hori, ospea tortzen direnean, udaletxe batea tortzen direnean, nun dago euskera. Segurazko, udalerri euskaldun batean ikusko dute begibistakoa izango da, baina segurazko beste udalerri askotan, ez da presente egongo. Maila guztietan egon behar du euskararen presentzia ziurtatuta, ospea handitzeko. Eta prozesu horren gidaritza nork hartu beharko luke? Bolta emango diot galderari, euskara bizi berritze prozesuaren gidaritza nork hartu behar du.
eta iruditzen zaigu ez dela erantzun bakarra izan behar du, herri baten proiektua da. Herri batek, administrazioak zezanik ez, administrazioa dauka ardura politiko izugarri handia, baina administrazioak eragile sozialik gabe edo gizarterik gabe ez du euskara bizi berrituko. Orduan, gure proiektua, euskararen bizi berritze proiektua gizarte osoarena da. Eta ez bakarrik euskaldunena, baizik eta gizarte osoarena da. Orduan, begiratu behar da, zaindu behar da eta proposatu behar da prozesu hori inplikatua izan dadin gizarte osoa. Naiz eta Gipuzkoan bertan ere tokian toki errealitate ezberdinak egongo diren eta kasuan kasu tokiko plangintzak landu beharko diren. Dudarik ez, egoera soziolinguistikoa oso desberdina da, dentsitatearen arabera, euskaldunen dentsitatearen arabera esate baterako. Bai, hori egia da, eta berariaz landu beharrekoa, eta berariaz landu behar da baita ere etorkinen fenomenoaren gaia, berariaz landu behar da. Baina interesatzen zait azpimarratzea berariaz lantze horretan eta arreta hor jartze horretan benetan garrantzizkoa dela ikuspegi orokorra ezgaltzea. Oso importantea da lotzea udalerri euskaldun batean egingo den plankintza, udalerri handi batez ere gaztelaniako dentsitatea oso handia den hor egingo denarekin. Iruditzen zait oso lotuta daudela, naiz eta batzutan ematen duen ezetz, fenomeno oso desberdinak direla ematen du batzutan, baina hizkuntzaren biziberritzearen ikuspegitik oso lotuta daude. Ospearen gaia esate baterako, berdin, neurri batean behintzat, eragiten dio bai udalerri euskaldun batea, eta baita udalerri handi beste ezaugarri linguistiko dituen horretan ere. Lortuko bagenu euskararen ospea igotzea zonalde erdaldunetan, segurazko, eragingo luke zonalde euskaldunetan. Orduan, iruditzen zaigu, ikuspegi orokorra landu beharra dagoela ezinbestean. Eta kontuan izanik baita ere migrazio prozesuak eurak, ezta? Zeintzuk diren arrazoiak, zeintzuk helburuak nola egiten diren, horrek guztiak ere badu eragina. Bai. Egia da, oso importantea da, iruditzen zait, kontuan izatea ez dela homogeneoa. Ez jatorrian dauzkaten, pertsona hauek dauzkaten arrazoiak edo motivazioak bidaia azteko ez dira berdinak. Egia da, batzuetan pentsatzen dugu denak datozela pobreziatik ihes eginda, eta batzuetan ez da horrela. Batzuk bai, asko bai, baina beste asko ez. Hain zuzen, esaten dute ikerketek, asko garatzen ari diren, ekonomikoki esate baterako, ekonomikoki garatzen ari diren herrialdetatik datozela. Hain zuzen, gaitasun gehiago, gaitasun ekonomiko edo sozial gehiago dituztelako, datozela. Oso ezaugarri desberdinetako jendea dator, motivazio desberdinak, izaera desberdinak, bizipen desberdinak, eta denak amalgama batean datoz lurralde ezaugarri konplexu batea datoz. Hunda, errealitate oso konplexua, ezin ditugu errealitate homogeno bat baliz bezala aztertu edo kontsideratu, eta errealitate konplexu batea dator beraz, honek eskatzen du azterketa handiak, denbora, inbertsioa, gaiari bere garrantzia ematea, eta oso kontuan izatea, desberdintasun horiek oso importantea direla, baina badaudela, horrez gain, oso importanteagoa dena, hain zuzen, berdintasunaren printzipioa, alegia eskubide berdinak dituztela, haiek etortzen direnean gizarte honetan integratzeko. Beraz, hor, bi aldagai horiek ere, jokoan jartzen dira, ez? Berdintasunen printzipioa, juridikoki, esate baterako, eta desberdintasunaren respetua mantenduko duen hori ez. Orduan, bai, oso konplexua da.
fenomena oso konplexua da, baina tokatzen zaigu ikertzea, tokatzen zaigu pentsatzea, tokatzen zaigu hitz egitea, tokatzen zaigu komunitatea egitea batez ere. Eta lehen esan dugu, ez da eskatzen dieguna ez da gutxi, ez da erraza. Elkarrizketak egin dituzuenean, Euskara ikasteari dagokionez, zer esan dizue? Pixka bate prozesu horretan, zer nolako zailtasunak aipatu dituzte? Badaude alde batetik oso garbi dute ezin dela eskatu euskeraz ikastea horrek ekonomikoki zera bat eskatzen baldin badu, inbertsio bat eskatzen badu edo ez baldin badadoain. Hori da lehenengo baldintza ez mesedez, eskatu euskeraz ikastea diru bat ordaindu behar baldin badet. Hori da lehenengoa. Esango nuke, hori gizartea bere arduradunekin konturatu direla eta hor ematen du neurri batzuk hartzen ari direla. Baina bai, nik usten dut hizkuntza bat ikastea dena dakigu, ez da prozesu erraza, badaude aldagai batzuk hor kontuan hartzen direnak. Bat da adina, zalantzarik gabe, beste da inputa. Inputa esan nahi du, ze informazio, hizkuntzarekiko ze informazio sartzen zaizun, etortzen zaizun, edo zuze kontaktu daukazun hizkuntza horrekin. Eta interakzioa, ze aukera daukazun. Eta horri lotzen zaio, bai, distantzia linguistikoa, zenbat eta zure hizkuntzatik zenbat eta urrutiago hizkuntza hori egon, orduan eta zailtasun handiago daude. Horrek ez du esan nahi, hizkuntza ezin denik ikasi, alegia, euskara ikastea posible da, ez da zaila, baldin eta baldintzak baldin badaude. Eta baldintza egokiak dira, hain zuzen, input nahikoak izatea eta hizkuntza hori hitz egiteko sareak egotea, sarea nahikoak. Jakina hortarako jarrerak izan behar da, motivazio handia izan behar da hori egiteko. Eurek esaten dute, etortzen diren gehienak datoz adin batekin, gazte itzatetik edo helduak, lanea datoz, eta orduan 25-55 urte arteko pertsona dira gehienak datozenak. Etortzen direnean, hau kontuan izan da, ez daukagu denborarik, gure lan baldintzak ez digute uzten hau egiten. Eskakizun oso handia da, saiatzen naiz, baina ez dut lortzen. Oso zaila egiten zaie, baina euren seme-alabentzat bai. Garbi esaten dute guk ez dugu ikasiko, gehienek, guk ez dugu ikasiko, baina gure seme-alabak ikasi ezaten nahiko genuke orduan motivazioaren aldetik, nahiko positibo ikusten dute gehienek, eta orduan euren seme-alabengan egiten dute proiektzia nolabait esan. Lortzen dutenak edo ikasten dutenak dira normalean harreman oso zuzenak dutenak, familiakoekin edo bertakoekin eskondu dira edo beraz, eurek esate dute oro har, zaila dela, euskara ikastea, baldintzak ez diala nahiko lituzketenak, baina jarrera nahiko positiboa dute, batez ere, seme-alabentzat. Orduan, nik uste hori kontuan izan behar degula, askotan esaten dugu ez da zaila, euskara ikastea posible da, eta egia da, baldin eta baldintza egokiak baldin badaude. Eta kasu honetan ez da inerraza topatzea baldintza egokiak bintzat guk ikusi ditugun kasuetan. Horrek ez du kentzen, prest daude zenbait gauza ikasteko, eta hortan, ez dakit, agurre zerak, hitzak eta horrelako oinarrizkoak. Eta horren aurrean pixka bat, ateratako ondorio hauetatik planteatzen den erronka nagusia? Euskara ikastearen aldetik, segurazko motivazioetan landu behar da, baina baita metodologian, helburutan, alegia segurazko desberdina izango da, helburua desberdina izango da aurrengan edo pertsonalduengan, eta esan dute motivaziotan. Orduan, bilatu behar da metodologian eta egiteko modutan, modu berriak. Segurazko, esango dut, onuragarri izan daiteke maila bateko ulermena lortzea, maila bateko gutxiengo interakzio batzuk lortzea, eta hori interesgarri izan daiteke lanpostu batzutan, esate baterako, irudimena landu behar daukagu, derrior, pertsona hauei erantzun bat emateko, euskararekiko harreman horri ez izan dadin
oztopoz beteriko zera batez, erronka bat. Belen Uranga, eskertzen dizugu bisita. Eskerrik asko. Hurrengo batera arte. Eskerrik asko, bai, hurrengo bat arte.